Abiatzean ninduan, eta justu orduan patrulla etorri zen. Zipaien patrulla, eta alto! Eta atera zen bat, eta hori, eta esan zian, los papeles de la moto, el carnet de conducir, eta nik esan nion, eta nik esaldakik euskeraz. Eta le he dicho que los papeles de la moto, el carnet de conducir, eta nik esan, bueno, eta nik iri galdetutik, nik esaldakik euskeraz, hoxe galdetutik. Le he dicho que los papeles de la moto, el carnet de conducir, eta ez dakiz, eta hola, ja jarri zen ja urduri. Eta, bueno, nindu da lasaita zen, bueno, ik jakin behar duk, euskera ofiziala dela hemen, eta ik euskera zitzegin behar duk. Eta le he dicho que los papeles de la moto, eta ez dakiz, eta orduan etorri zen, bestea patroletik atera zen, eta etorri zen. Eta orduan, ikusi eta zertzegoenan, esan nun, bueno, honi aurrean botako ziot. Eta etorri ala, zuzenean, handi bat zen, eta ari, zanen behitu, hemen nahi nauk, eta etxegiet honek etxegik euskeraz, baldakik euskeraz. Eta honek, bigarren honek zeintzun, ezer esan gabe, buelta eman, eta berriz ere patrolera joan zen. Itzik ere esan gabe. Bueno, lo de la moto, vale, lo otro ya le llegará. Eta zertzen ya le llegará, hoize izan zen, gutun bat, eta ni juizio neukala. Donostian, juizio bat. Eta juizio bat zergatik, eta euskera hitz egiteagatik. Hemen euskera ofiziala da, bai ala ez. Bigarrena, funtzionarioek derrigorrez, erantzun behar digute euskeraz, bai ala ez. Zergatik erabaki zenuen jarrera intsumiso hori hartzea? Beharrezkoa dugulako. Gu sumiso baldin bagea zulua daukagu. Orduan nola ez dugu barrera aktibo bat izango, kostiente bat izango. Orduan norberak, barrutik ikusi behar dugu analizatu ondo, eta gustatzen zaiguna, hortik, eta segi aurrea, baina leku guztietan, eta hori egin behar dugu gazteak eta helduak eta denek. Eta badago, edo nora abiatzeko eta beti, euskera hitz egitea. Euskera hitz egitea da erraminta ona. Eta, karo, ni horretan ere, hori hartuta daukat, oinarri bezala. Nik euskera uzten badut, ja beste historia da. Baina ni egunero, goiz eta arratsalde euskera klaseak, eman. Eta denekin euskera hitz egin. Eta jendeari eskaini hori. Orduan, esango zenuke, intsumisioa borroka modu bat dela, eta beharrezkoa dela euskaraz bizitzeko, ez? Bai. Ez izan isila edo ez dakit zer gertatzen den honik, ez dakit zer, ez tontoa ez izan, kostiente izan. Oso etorkizun beltza daukagula, zulo handia, lur azpian dauzkagula milak eta mila lagun, gizonezkoak eta emakumezkoak, iparralden da hegoalden, eta orduan pentsatu behar dugula gure lurra, lur sakratua dela, baino bada mazkegula ja urte asko azpian. Eta orduan astindu behar dugula, bai Espainiak inposatzen diguna, bai Frantziak inposatzen diguna, eta bai Vatikanok inposatzen diguna, eta herria egin behar dugu. Lurrak ematen digu beria, eta guk ere eman behar diogu Euskal Herriari behar duguna, eta gure etorkizunean gure seme alabek eta behar dutena. Hori gure esku dago, eta hori egin behar dugu.